Lagunok adizkideok, ongi etorri! Hemen gea, berriz Dark Souls 2ekin bueltan. Broma gutxi, 950 damakizkigu, 5 saiotan, esan like saio bakoitza 2 ordukoa, iten egeala, oengoz, media gisa, 58ko nivela, ez da gutxi, eta bueno, bagoaz atzo Sekiron aitu nintzen, eta bueno, beste historia da, eta ez nahi despistau, aurrena honekin bukatu berra dago, bueno, bukatzeko Ikeari falta da bendik, eta gero, goga samuraia nahitea. Vale, bueno, maiulan gare, azkenengo nintzen un nivelak igo gabe, horazio mutu galdetzeko, baina ez dio galdetu, beraz, hola segiko du, alde hona egiten. Fuerza egokoetu gol pixkat, indarra goita bira, aguante pixkat, vitalidade pixkat, noski, vigor eta destreza eta datagilia bengoz ez dut egoko, indarra pixka gehiago, goita iru, venga, aurre. Aurre. Sí. Sí. Hemen gauzezkio 1877 harima. Eta honezkeo kapaz izango naiz arkoa erabiltzeko. Hori, ala balin ba, fletxa batzuk erosiko ditut. Bai! Ondo! Ondo! Eta hori nola zan? Hola, vale. Kaixo, gezi batzuk favorez. Zenbaten duzkuzu? Ez dakit jaba uzketen geziko ez, egia esan hori ez du behirau. Egurrezkoekin moldatuko gineake. Indalaroita zazpikin gaizki ez. Venga. Bueno, igual hainbesteko kere ukita burnizko batzuk bai. Ez dakit pa, Burnizkok zen bat, 50? Igual burnizkok orduan. Zer jo. 50ekin nahikoa? Ez dakit panik, Igual hartuko ditut hemen digo 50. Esteko. Eta gehatzea izkitena burnizkok. Bitatik eukitzeko, pazpare. Bueno, esan... Ez ditut asko erabiliko. Onar dezagun, baina, bueno. I'll be around if you make it back. Ostra, igual harimak neuzken, tontoa naiz. Niola egotzeko harimak gehiago neuzken, dani hemen gezi tonto batzuk erosten. Lasai. A ver, gezitxo batzuk... Ostia, suzkoka uzkete, ojo. Vale, gorezko eta burnizko jarreko iteu. Eta tonto xamarra izan naiz, hor 1008 hori maetzen gutxi. Eta... posible da, hemen gaztatzeko harima egitzea hijo mata dragón esena. Gaztamen guet, venga, horre. Zenbat igo da, 10.000. Pare bat, nibeltxoa kaso. Baina, karo, 1008 horiek. Fletxetan gazta ditut tontola piko bateko ezela. Venga. Da ben bigarrenako etzit iristen, bestelaretzean iritsiko, beren da. Bale. Eta bain, harimak sobrau. Sobrau entzaizkit lagunok. Zenbat behar ditut... 6.300 behar ditut. Vale. Txorera doblea. Bueno. Aukera dalitzake bueltatzea aurreko zonaldea, ze... Gauza bat ingabe utzi nun. Gero, hilardin estreminen kontuatu nintzen gauza bat ingabe utzi nula. Eta naiz bate guztua horrekin. Bueno, a ber, txoko bat zan, esploratu gabe txoko xume bat, baina... Pena mantzean. Kriston pena. Venga, bazen mendik. Pixka kompletionist nabil eta pixka pena mantzean. Ez iritsi izanak horrea, orduan, guazen oain, bidean harima batzu gehiago, eta gero jaseiko du bidea.
zan? Nondik zan? Hemendik. Zegu. Altura handi xamarra, ez? Beko horta juna edaten, noiz baita, baina usatzen zala momentua. Kaixo, ilargi! Bata ba, bota nago. Me cagan zuz, zer deu? Zer deu? Tontotu lagea. Kaixo, ilargi, Shinobi Dark Souls itzulizea. Bakizun nondik zoazen horrea bera? Ez... nuntzan, eske txoko bat zeon enuna ikusi. Bai, Dark Souls itzuli naiz, ez den daizure trampan eroi. Txoko bat zeon ikusi ez duna. Pasillon itxita don atetik. Ze pasillo? Ze pasillo diozu? Pasillon itxita don atetik. Ah, pasillo hau! Hemengoa! Hemengoa! Esatezu? Santziguna norbaitek giltza aurreago lortzen zela. Bosana! Bosana... Zebos. Ah! Eta hor zer dago? Bakizun nuntua zen horrea bera? Ah, vale. Erraldo jana, astentzoretik juten zinena. Vale. Vale, eta hori egun ematen lortuko dugu, ez? Nik ez dut edukiko noski. Vale, osona. Eskarrik asko informazio horregatik. Eta ez zegoatuko txoko bat nik ikusi ez nuna nondik zan. Ez da. Nire ez. Baina inguruntan da. Oso krespano inguruntan da. A ver. Hoi da, ez genekin nora zeraman ateak baiabak igu. Bai. Jo, logikoa zan, baina ez zean okurritu gai esan. Zein txoko? Ez que ez dakit esplikatzen zein txoko. Hiru batea zeuden hola, arkero bat eta hiru batea hola, etxetxo baten bezala. Hoi nuntzan, la ostra, hemen altzan. Ja, iguala bentxau non. Ja, logikoa zala za, baina... Kauen zotz. Ez dakit nuntzan, ostra. A ver. Hemen ez da zer. Gara ikusteten nunbaitetik. Unaeten lekua. Kaixo, zer moduz? Kaixo Atenea? Ondo, zure bai? Ez dakit zetxoko esatezun, ja, nik ez dakit. Zer moduz ate, ondo? Ondo bizigea? Hemen abil, atzo Sekiron, gaur Dark Soulsen. Gaur... Buelta. Joko bukatu horretik ezin dut bestekin hasi nintzen, baina... Ate gora Pontevedra... Ba ondo, bazkaldu berri eta sofan, earki. Nik ez da bazkaldu haindik, ostia, euli bat. Barrunak zutan dauzket, eta ordu erdira itzalikoet, eta gero ordu bete hola bazkaldukoet. A ber, tonto nahi nahi hemen, fletxa jasotzen, ez dakit doan joan, bueno. Zonalde oso esploraukoet eta ahora aurkitzeten. Ilargi hontzan leku hori, eta nire honez naizena. Baina esken nintzen fijo mundi izan, la ostra. Errega bagarron goxo horiek. Ostia. Jode. Bagarronak pentsatzen ezin dut jokado. Edo ella espresen daude, gozo. Ah, bakit. Gatzazea, ustez bakitela. Eta gatzazea nondi jutean? Hor da, bino goian. Vale, bueno, esango jazun nondik. Horrena harima gure eskuratzea jungo naiz. Eskailerak igo da telatutik. Vale. Jode, baldar nabil, Sekiro mentalidad daukedia igual. Hori izangoa. Hostia, igual, simplemente
figo behin izela. Vale, a ver. Espabilau, oso dupe. Ai, golpetxo bat emango jo. Ez dut eman. A ber, ba. Bomba incendiaria. Hortxe da harimak, zintzota jator nere zai. Orduan, parte honta pasako naiz, ez? Zonalde honta pasako naiz. Bada hon azkarri bat. Irakorekoat. Bada hon azkarri bat denbora guztien fletxak hilata ematen tailatun zaudenen. Ba, gaizto idon tokitik igual. Ojo. A ber. Ikus ezagun. Tailatu hau... Mendik ez, eta mendik ez goazinoa. Hor, eskailerak bilatu arrizko pareten. Vale. Artaburu odon. Vale. Hor da, ez? Hor da. Ez. Da hor. Ilargi, zuzeneko ingo ezu? Ba ezu garaia, Ilar? Hemendik igual? Sinceramente ez dut uste mendianik. Baina igual bai, ez que ez dakit. Hemen ez da ezer... Igual, hortik jetxi behar dut. Guztet hemendik. Hemendik jeiste izangoa kontua, ez? Da pareten zulo bat egongoa. Jose arraio. Ez. Zan hemendik beraz. Vale. Aurkituko dugu, Ez ez pakek izan gorito batu arte. Kompletio nizten abil. Etzen zulo bat, ate bat zen. Vale, eta handik balin ba? Igual lurretik da, Etzan lurretik beste numaiter izte zeinala, holako historien bat. Hanbeko ura da leku urtatik edo holako bat. A ver, igual hemendik. Hemendik igual numaiter izte. Ez zulo hori ez, zulo hori horreriotza da. Hemendik ez dut ustea nik, baina aukera guztik nahi dut esplorau bazpare. Hemen kartografa zon, bai gotzen naiz. Eta hemen azpin ez da bezer, ez? Hortik salto egite guket? Bazpare zatingo. Kaben zehotz ba... Zer do? Bale, beste leku hori. Ilargi, bai zuzenekoari? Pixka garbi gutzi zazu Ilargi, no te vayas por las ramas. Bazkalduta erdilo gelditu naiz. Normala. Barkatu. Bai, ez du oso garbi esan, Ez du oso garbi esan. Baitu ban objektu badagoan behian. Handik ez ote izango. Joder. Zigoatzen naiz, Ilargi, ontzeinan leku horri lehenengo aldiz pasaununen joku hau, egon itzala. Ta hile bai, Ilargi. Ez oin ikustete lehetzen bate garbi, jaja. Zalantzan utzi nahi zenun, gero perezan bate bali maizu eziteko, ez? Zautze geha, Hemen azpin ez dago ezer, ez? Hori garbi dago. Han objektu hori dago, eta... Horreak jetxi behar dut, Horreak jetxi behar dut.
Horre nahi zeon. Objektu bat balin badago, esan nahi du nahi zela, Vale, guazen horrea. Kaixo, Goierri! Kaixo, Gorka! Zemuz gea? Zemuz gea, Gorka? Ez jazarleak hau behar dut. Ilarxio parrikuin! Ez, jazarleak hau behar dut. Ondo, Ilarxio, oso ondo. Oso ondo. Ba... Hostia, hiltzeko ere, hiltzeko ere. Hiltzeko ere, sudupe. Ze txarra gezi hori. Kriston parriak egintzen ditun. Bai, hoxe, bideoarra entzun norbaitek. Gorka 1999 Goierri. Ze kontatzezu, lagun. Ze bizimou, ze martxa. Ni hemen abil, bazkala aurreko saioetan. Egarrituta. Eta agia esan, eske, topa hona deten txoko hortan, ez handik ez dago, Garen nahi dut, ba hori, pareten utzi marka, Tasio ez dugu aki. Hemen dator, harta burgo. Gorka Goierri, kaixo zemuz, oendik ez dakit nola, ate. Ilargi, txapo, gazta eta kaka proa. Oendik ez dakit izan da ulertu gazta eta kaka zer dan. Ilargik esplikau zean, zuzeneko batetik etorri zala, ja beharetzala oso ondo gotzen grito de guerra nolatan bihurtu zen. Askotan azaltzen duzunean gaizto bat, askotan akatzen duzunean gaizto bat Dark Souls 2an, gero ja ez da agertzen. Hori da, bai, arrazoi zu, bai, arrazoi zu. Ostia, oain kontuz, Oain kontuz, harimakan utzitut, eta oain eroitza alima naiz, erorketa txar bat eta aurra harimak, Ondo erori berra dago. Vale, oso... Arre. Eror gaita zen ondo Tasio. Tontakerik ezin... Ondi bazaldu hau. Objetutxo bat utzi digu. Hemen dik ez? Hortik, tak. Hortik. Tak. Eta guain. Tak. Vale, harimak rekupero ditugu. Lasai. Ja. Grito de guerra. Ai, ez dira kurri. Nire zuzenekotan, gazta gogorra gustuko nuela esan, eta justo gero ibilak berean, gazta janta gero kaka egiten zuela. Ibiltzen kana. Baina gaztaren esan eta gero, gazta eta kaka esan, eta ale. Egia, azun un ibilak kakatiana. Garra. Edarra. Vale, unea etorri naiz. Hemen objektu bat zeon, jazta ho. Nuntzan objektuana. Hemen ate bat dago, ezin dugu pasau. Gaizki, gaizki. Objektua azaldu da, baina jazta ho. Hemen egon da neon. Ibilaren kanalean. Vale. Eta kiston katxondeoa gazta gorrarekin, klaro. Uste, muzirengo jotela, Ilargi hontzan txoko tonto horriz, ez da inundean, ez da importa ya. Eske igual leku txarretik ari bat topatzen, ez da inguru hontan. Baita, txata arrotzen denean, bai, eharra izatea. A ber, nola aldeitea hemen dikoain? Hoi ustea, handik. Gozen hemendik, ja, zai gustatzen lekua. Ez da hor, bai.
Vale, azken saiakera egingoet. Beste alde hartan, a ber, norkitze duen. Ostia! Hasi gea, honekin sufritzen. Dios, arkero bat nazka ematen. Ze horre agertu nintzen. Hone agertu zeinan. Erabili nire teknika tordokakin. Bai, lortzale bai. Errexak dia. Hau aizan hemen latta ematen. Dios. Venga, hemen goitik ez da izango. Ez dut uste hemen goitik izango anik. Ez ditu nahi tonto denak ez nau. Nik ustet alde hartan dala. Bikoldarrak batea hemen. Hil berdet. Con la tontería. Beharra matezue, lanearak matetxuzue. Sendatu! Errexak dira, hortik eskubita jetxi. Hor da, ust. Eskubita honea, ez, bai. Ufa, bai. Ufa. Eskubita honea, eta... Ego alemendi da. Ez alda hor goiano. Hor da! Bitu? Deskantxa eusut ondon gertu zozela. Baina ez. Ez nago gertu. Hemendik igoin behar da nu maitea. Ui. Molesta hemendik, Baten badator handik. Ostia, bi juntauz ezkieto baina. Ai. Vale. Hoi da, zuaitzarekin liauta zeuden hasieran. Jaja, bai. Neko lan bazekin zuaitzarekin. Eskolari dia. Betxo. Bale, hemendik. Ondo, ia pakea izangoet. Hauitetan ja pakea izangoet. Bai, hemen zaban, ilargi. Ballesta ligera, oso ondo. Hemen zala, oide gona horratia. Oso ondo. Gaina arko hauket. Antortxa ez. Ja, hemen etzen ezer. Txapa manizun hemen zozezeolak onda etzen ezer. Betxo. Beitu zengoeten. Beitu ze ondo. Agur. Arau. Adio. Besteik. Ole, esa destreza. Una. Bai, baina hemen jende gehiago do, Eta, bestaldetik erasotuko ditut. Ondo, oso ondo. Ze eskasa apuntatzeko sistema hau, Jo, ez da tinor topatzen hemen. Bueno, guazen bera. Azalduko, ja. Pro gamer total, jajaja. Hemen baten falta ez. Gorrotagarria da eta motela. Arkueken beti mogidak. Beitu, rompe maila eta hielmo de infanteria. Bueno, hortako, hainbeste histori. A ver. Beitu,
Ba, hobea da. Baitu. Azkenen itxura aldatu dugu. Baitu ze elegante. Tasio. Kasko berrikin. Oso guapo. Oso guapa da Tasio. Libat. Inkroketa. Ea pixua. Ole Tasio. Kroketa, araze gabe, araze gabe. Ja, armadura osoa revisaukoet, baina zita. Hauze, hauze. Hola, beitu, oain bai elegante, oain bai elegante. Hau ez, eta hau. Oain bai, beitu ze elegantzi. Tasio, zeinen txortagarri outfit berriakin. Bai, aurpegik fallatze dio pixkat. Aurpegik pixkat fallatze dio. Ez da oso guapua, baina, bueno. Influencer oso guapa zan hasieran, baina pixkat izorratzen junda. Eriotza, zeriotza. Bale, hemen kuadrilla galanta aukeu. Eta nik alde ingot zeitu nomendik. Naiz gauko tonto goi kasuitan. Ez nahi zer jakin. Baina. Eta, bueno, venga, onja bai, zonalde berrita zoaz. Alopezia itzuli zaio berriz ere. Bai. Oain zonalde berrita goaz. Nivel bat igota. Bagarronak itzaltzea jomarko nuke, ba, beste 5 minutu txeko ditut. Bueno, ez, itzaltzen bai, itzaltzen dut. Ezer, txortagarri, gamba moduan, aurpegi arazoik ez. Akojona zara, Sekiro gazela. Bai, zidalko bai. Akojona hori naiz. A ber, asuntoa oso jokamolde diferente hauke, orduan ezin dut Dark Soulsa pixka jokau, Sekiro pixka eta hola. Hau bukatu berra dago, agindu nun bezala, eta gero Sekiroa bueltatuko gara. Zitalko, zorionak, Osaba lanak ondo inak, Ikusiet Gamer ontxeko talden. Loibiai inberdiozuno parixa, eta kristona. Zitalko. Ze, bazpare hau proboko dugu, ez? Vale, igo ezagun niveltxo bat, eta guazen aurrean. Ai, bai, kriston osaba! Ba, esagerazioa ze osaba, Osa, munduko osaba guztik ridikulon usteko mukoa. Estindeka oparitzea, loibiai, pasote. Nik, de hecho, zitalko nahiko nuke... A ber... Jajaja, bai, oso... Total, nik nahiko nuke, a ber, osaba bezala adoptatzen azun. Osea, loiba bezala, a ber, adoptatzen azun. Zitalko, guztion osaba. Euskal Herriaren osaba. Bueno. Hemen dikongo gara, ja bakit nun dijon. Ja zonalde berrira guaz. Venga. Bai, baina gauza ilun asko egin beharko dituzu. No homo, Zer beraz? Zer gauza ilun? Venga. Ja. Vale, horrek milagroketa matezkigu, ez dugu zertako nahi. Eta, bueno, behitu zonalde hau pasau genuen ja, Etzan erraza izan, baina ingen du. Orduan, guazen aurrea. Hau da bidea. Vale, buelta oso eman dut, oso ondo. Zorionak. Tasitalo sudupe! Tasitalo sudupe. Zure harima saltzeko prest zitalko hori Tasio sudupe. Bueno, Steam Deck baten truke, bai. Ospalditik no prest. Argia moztu, iluntasun totala gauean. Ara. Ba, hemen jokune iluntasun hauko. Talisman monakal. Hau oso parte politia da. Esko gusta zait. Ostra, hemendik iriste gea, Neukan recuerdo hori. Hostia, eman dizkit pare bat, Pare bat onak eman dizkit,
lateral horiekin. Bai, hor kontu zili behar da. Beste bat jotzeit eta hilda nago, Irue bai, ha! Iluna abesti hau. 2 puntu. Ah, hortxe abestian enlazea. Nik izango tentzu nuen. Oso iluna. Uf, to guapo, zonalde hau, to guapo, Bazen hor fondoa. Jo, ba, nik rekordan noken beste leku batetik iritsi nitzala. Bai, fijo beste leku batetik iritsi nitzala, Granjeas oscuras! Nola zan Sekirokoa? Gragea edo... Grajea zan, dau, Grangea. Alma de caballero orgulloso, oso ondo. Vieja larda de caballero, oso ondo. Eskixu, kale iluna, temazo. Temazo. Ba, ez da gizakantu dan. Baina, hain iluna ez da izango kantua eskixu alima taldea zitalko. No me convence, iluntasun horrek. Hemen, hostia, hemen tipo gorxa marra. Bai, bueno, erdiak endo jau, lasai. Oh. Erakustaldia. Tipe jorren aurren. Hogeita hamabi minutu, 37 abixo egin behar diazue. Utzi dizut telegrameko enlaziak gero entzuteko. Eskarrik asko, jargi! Eskarrik asko! Haze idazkari lana. Barrunak... Bai, 37 abixo egin behar diazue, barrunak... Itzaltzea juteko. Bueno. Ah, bitu, igual, ontxe joan... Ah, ez. Ontxe ez. Bueno, no agatoz lagunok. Uf, zeona. Gaude, vuelta de reconocimiento, hemen ez da bezer. Venga, horrega sartu horretik bani joa barrunak itzaltzea, ontxe nator lagunok. Ontxe, minutu bat, ez jun, Alde egin du jendek. Ai, hoi pasatzea, streamingetan, hoi pasatzea. Ados, ieu! Barrunak usai badukie, sukalden da usai harre bat. Ikara garezkoa. Venga ba. Junintzate ez da? Dano juntzate ez? Vale, ez da inor.
Hemen gaude, jendearena nahiko gaizki doa egun hauetan. Ah, vale. Bai, jenden markadorea, ez? Bai. Ez du oso komplikatu ematen hori ondo jartzek, Sentsazio hauket? Hemen, zulo balin badu zeu zeatik dala, ez? Zeatik da hor hori. Pentsa dut, muro baten gozala ilusorioa. Ze gaizki goazen. Epa. Nuntze hau. Ze mantxo, Ara? Ara, zein daukegun hemen zai? Igel pozontxoa zan hori, Uretik gaizki. Bai. Ah, betu, hemen ze dago. Una estatua bloquea el camino. Jode, zenba gauza pendiente uste nahi gehan, Estatua horiek, karo, etorkizunen lortzea horiek kentzeko objetua. Hanbeko ze horare utzi deu, igel pozoitxoa baino txatxua. Gauzatxo gehatzea pendiente atzen, Etorkizunen lortze dunen... A ver. Buru ilusorien bato, ez, Hostia, eske hemen etzan jota, hemen ekisakintzan. Bueno, igual da. Etorkizunen bultatu berko deula hasierako lekuta. Pendiente gatoian zonalde horiek esploratzeko. Eta hau oso guapo dago. Zonalde hau asko uste zait. Asko, Bitu. Zeko bazelu dari txigan. Zutondo bat. Notak hartzeko blok batekin hasi beharko za jolasten, lehen jolasten zen bezala. Bai, zen, bate gaizketorriko hori, Elitzeak bate gaizketorriko. Blok batekin, bai. Bueno, burun hartuko ditut. Memoria lantzeko erabiliko dugu. Epa. Epa, zema jende. Zema jende eta animali eta... A ver, kontuz, Kontuz peñita honekin. Mentipejo batzu daude. Ostia, hau pixkat... Hau pixkat... Kabroia emateu, Hore zakatu dugu, baina... Los followers. A ver, nunga biltzan. Venga. Kontuz hemen. Egongo hemen baten bat. Zonalde hau asko guztia zait, hau portua, molla. Beste matoi bada hor. Pareta iman diot, oso ondo. Makala tipoa. Era bat makala tipoa. Besteik hemen, ez. Vale, tiporik goitik izan lata ematen. Hemen inberra duna pixkat iluminau zonaldea, antortxa bat hartu eta... Fragmento titanita, ona hori, oso ona. Oendik armaik ez dut bate hobetu, Nahi sartu oendik mogida hortan, baina laizter sartu berkoet.
Ostia, hor... Zea da, objektu bat hor uretan. A ber, zer zabiltzate hemen? Lata ematen. Zelako egun tontoa eta hotza. Jaitsi beharko naiz momentu batean, eta ez dakat inungo gogorik. Hotza aldago, Andorran. Ate, hotza aldago. Gu junberko du bisitan, zu Euskal Herria bueltatu horretik. Nik abendu nola duket burun. Baina, a ber, ilargin koordinatzegean. Bai! Noiz daude balata ez ematen? Ja, egia da. Epa, eroi gaude, tasio. Gauza bat nahi detien, jake zonaldea garbitu xamarra auketen, nahiet iluminatu. Antortxa bat ekarrikoet eta venga. Bai, ostiralean elurra egintzun. Hotza beraz. Andorrako lurraldetan. Etxen zaude, bero, kalefazioa piztuta. Hau, ilargik erakutsi zian. Ah. Ilargiri norbaiteko lara erakutsi zion. Bai, kuadratu behar deu denan artian. Eta bueltarena momentuz ez da, aurrerago edo. Ados. Noa etorri naiz. Ostia, despista hoi naiz. Mendida, bai, mendida. Ez que antortxak denbora duke, oain kontzentra benberko nuke. Bai animatzen zareten? Bai, jun behar deu, baina, seguro, Seguro, Kristongo bauket. Kriston plan politxa aukeu. Venga. Hau pailargi antortxen teknikak erakusten norbaitei esker. Denborana junin da, oze? Antortxan denbora jartze zian, ez? Baina ez? Ze ondo, Iluminazioa. Ze ondo, ba? Bai, iluminazioa beti eskertzen da. Hola, bai, erki. Epa. Ara, jende dator, ja, antortxa fuera. Eskudo bat eberna. Vale. Hostia, hor beran, gauza interesantea dago, baina... Ai, hor... Leku gehiago iluminatzeko, Horrena, zonaldea pixkat... Hortik etorri naiz. Vale. Zutuetaz kokoteraino nago The Last of Usekin. Sustuetaz. Bai, Ja, eske hostia oso gorra, The Last of Useko... Ez da bildurezko jokua, baina pixka gai, Oso gorra, sustoiek eta atatzean monstruok eta, bueno... Kriston jokua da, nahi fikera ustean, flipa hori nuen. Indala ez asko joko nun, Hortengo udan. Bigarrena. Bueno, bat eta bia segidan joko nitun. Aurikularrekin gainea. Ilargi bai, gozatzen ari naiz ere. Hori da gauza bai, Aurikularrekin sustu doble hartzala. Lehengonik Resident Evil 7 joko nun lagun batekin, berriz, Murgan Ilarramendekin ingendun zuzeneko zati hori. Eta kojo nauta jonitzan oera, amez gaiztok initun, da nola. Bueno, zonalde honetan iluminazio pixka sartu berra do. Baina, aurretik buelta bat emango bet. Ostia, zein da hau? Ostia. Zua zeuken eskutan, Tiporrek. Epa. Ez duza. Osa, estamina. Venga, gerarte.
Kaskori gabe ez dituzu soinu guztiak hartzen. Hala da. Hala da, kaskokin beste historia da. Ni aspaldi izan zian horazio mutuak, benetako gamerrak kaskokin eitz zela. Tontakerik usteko. Ostia, eta hori ze? Horrega jaiztezea eta eske ito ingo naiz, ez? Itotzako kistuta meldurra auket. Uf, ze pintatxar hartzen nahi da nago, Ondo. Animo... etzan, ezer. Jazta. Hale, baina inberretena da... Zonaldea pixkatu beto garbitu eta gero... Iluminatu, Iluminazioa behar deu... Hau ez da piura... Txoko hortan jatzen besteik, ez? Nik ez txut beldurezko jokuk kaskokin jolastu. Koldarra, ilargi. Cimitarra. Espata interesantea. Txakurra! Txakurrak ez bate garrazikitan, Jokun, esan nahi dut. Kikilduen erregina. Ara? Baitu hemen zein daukon. What is it? Things are better that way. Ai, pasa bindan nahi gabe. You are an odd one. Normally, people keep a safe distance when they see this mask. I'm called Lucatil. From the land of Mira to the far east. Lucatil zarra. Adrang Lake brims with... And so I came to claim. But what a strange place. You are an odd one indeed. While you've made a point of engaging me, I can see that you are mid-journey. If you require assistance... I come from Mira, a land of night. Don't hesitate to call upon... You are an odd one indeed. While you've Hau da, I can see that you are gero, mid-journey. I come from inbokatzeko Mira. aukera engoan personaje bat emateunez, ez? Laguntzeko prest da hola, bere espatakin, da... Inbokatuko zaitugu, Lucatiel. Lasai. Iluminazio pixka sartu berko nuke hemen, Bai, inbokauko zu? Hoixe, Inbokazioak erabiltzeko daude, ilargi. Zure txorrada hori koldarra nadala ez dakize, nieno batea doz horrekin. Ja, apustu egin genuen ez genuen, zehaztu inbokazio kintzaizken edo ez. Nik uste baietz, Ara? Vale. Bueno, hain bai, Sua ekarri behar deuz, ez da zer ikusten. Bai, negatik erabil daitezke. Ondo. Denbo haman goteit gaur bossea iristeko. Nahiko nuke, Nahiko nuke bossa pasau, eta orduan joan bazkaltzea. Zonalde hori ja berren da. Oh, hostia, tonto hau. Nondik azaldu hau? Tia, antortxa gorde hori izan dut, Osa, ez dut gorde hori izan, baina itzaian asko falta, izan nahi nun. Bueno. Hostia, horrean naiz jun, Ara. Ez den nahi.
Ba, utzi merkoetan tortxa. Ze, bestela. Ah! Ba, hemen kiston monstro raritu daude. Gero erakutsuko eskizuet. Baharrunak eta tripako horruek erabakiko dute hoi. Bai, ez dago goze berezik gaina. Hotza auket pixka da, hostia, oztu zaigu etxea. Oztu zaigu etxea, ja. Antxe, izorratu gaituzte. Hemen ez dago ezer? Io naiz. Denez guatzen. Eta nantzekoa da, eta... Hau ze? Vale, hortek ezin dago. Hemen hau daukeu. Kaixo. Vale. Hortipoiek. Tipejoiek. Bueno. Hori da monstruo raro esaten izuena. Eta hori zuakin usatu behar da. Jode, zer deu. Vale, eski hor beran utziet... Vale. Zonalde horretan naiz jun. Hori mereta horrena. Hemen da, bai, hemen da. Ah, kontuz. Txakur asko, peña asko hemen, peñita asko. Kontuz. Uf, eriotza. Dios. Buztinarekin jarriko naiz. Entzuten eta ikustenago, baina idatzi gabe. Earkia, tenea. Buztina? Ze, buztinakin... Ze egiten? Jarroiak eta loko gauzako, ze? Ostia, eriotza oso txarra, Oso ondo initzan, dana... Xorro, baina ez. Ole, ate, animo zuzeneko baten erakustea. Hori izatizu jargik. Gauzatxoak frogatzen bai. Earki... Bueno, hain behitu, hemen, danak hemen batea. Puta grazia. Atzo untxitxo bat egin nun. Ostia, ze hona. Danak hemen lata ematen. Elkarturik. Ez! Dios! Why me? Bai, txirotuzun bere buztin arrasenala eta ziozu dupe, 5.000 harima galdoitu dute jargi. 5.000. Ze txarra. Ostia. Hasi gaia sufritzen joku honekin. Kaben zotz. Why you? Kaben la hostia, Hau bendik atatzea, tonto hau. Jode, marka hau, 5.000 harima galtzea hola tontamente. Bate grazikiten.
Batez. Eh! Nahiko lan, lagunok. Ah! Eske bakizu nahiot bide dana libre utzi. Gero korrika baten iristeko. Honak ez du ez herriten. Oso matoi pinta hundi dauke, baina gero ez du ez herriten. Epa. Eutxita jozu, animo, lortuko jozu berriz. Bai, hoxe, jargi. Kontu da nahiatela, bide dana libre utzi. Osa nahiat, ondo jarri zua, eta dana ondo behira, objetu kartu eta bar. Gero ja, bosan gana korrika baten iristeko. Inorrik hasiekin be, epa. Eske zenbat azaltzean, zenbat atoso azaltzean, Venga, bai. Vale. Hori puskatzare kostatzea erki, Vale, ostia, lehen hemen hil naiz, kontuz baina. Igual goiko... Ah, ez dakit. Goitik joan igual, aurrena. Hemen egon naiz lehen. Ah, bai, naiz. Hemen zer dago? Ah, bale, hau da bidea. Ah, bale, honea zuekin torri gara da. Nah. Esto es un monstruo guapo. Ah, ai. No eroi naiz, vale. Plaza gaizto honta. Hiltzeko leku aproposenea eroi naiz. Ostia. Uf. Nunca biltz, jende gehiago hemen. Movida, marrón. Ah. Muchoko ban eroiza. Jode, la ostra. Bakizu zein goten? Antortxa bat hartu. Korrika joan. Atoa hostia. Ta bosa akau lehenengon. Ta gero zonalde garbitu. Zer izten ere plangintza. Zoroa azta. Bauxin berde ba. Zeka horreien jokua. Pake segundu bat ez du ematen. Hala da. Baina bain ikusiko zue zer dan ondo jokatzea. Beitu, Itxu nola nahi joan,
Plangintza ondo, ejekuzioa ikusiko dugu, ezta? Baitu, hauek zuakin beldurtu iteia. Kriston bitxo guapo dea. Eta, goatzen aizen. Harimak fuera, igual zezkit, Kekeo lortuko ditut. Momentun. Nazkarri asko hemen. Bale, eta guain asuntoa da. Epa. Itxasuntzira iristea. Epa. Bale, Bale, asuntoa itxasuntzira iristea. Ez da mendik. Socorro. Jende eskaz asko hemen. Socorro. No hit run bossera. Sendatu, bai sendatu naiz, eskerrik asko, hoixo batik. Venga, guazen. Mendi da. Hemen alda. Menda. Venga. Ostia, ondo hasi gea. Ostiako batekin. Vale, bosa horrexa zenan rekuerdoa dut. Bai. Baina, ostia, trukito hartu hartzaio, Eta nik ez dut hartu hendik. Vale. Zurtziaz jokatuko, Zurtzia handiz. Hostia. Centinela flexible. Jack. Eman indit. Vale. Estusa. Hostia. Igual, gehiagin ez jokatzen ze honekin. Erdiko egurraken. Joder. Erdiko egurra erabiltzen ondo zabiltz. Baina, hostia, ez du zigaben hau ya, Baino. Vale, kontu zait. Gema iguaio, bai, osket, ondo, iru. Ea nahikoan, iru gemakin. Hostia.
Ah! Hostia, hostia, kontuz! Uf! Oain, oain, oain! Golpetxo bat! Uf! Me la he jugado, Caben dio, Caben dioro, Sufritzen ari naiz, Ah! Ze golpe txarra hori. Uf, hile ala bizi, bosatani, eman inditela horrek, ze hostia. Me caben dioro. Gema bat, La hostia. Hostia, hori ze! Nondi sartu da golpe hori? Me caben dioro. Eta zea efigie bat hartukoet. Venga, efigia. A tomar por saco. Ah! Efigiak ez dula. Que cagada. Efigiak ez dula. Buf. Ez dizu bizitza osatuko. Hori behan du irakurriaz. Kaixua, hautsi. Ikusten duen sufritzen naizela, ez? Eske... Sartzen naizait golpe batzuk. Enaiz ondo jokatzen, A ver. Beste gema bat, Kamarare gaizki jarri dauket. Nauzu ikusten. Uf. Oain, tazio. Oain, segi, iesin. Lasai, erdizka agertutare sexizoz. Eskarrik asko. Venga, hortxe gare, Venga, ez zaiola deus gehatzen dedio. Zurtziaz, tasio. Eman ba, golpen bat. Hostia. Bi, tak. Oen kontuz, espatakin azteanen kolpek sartu iteia. Dana inez gastatzen, gemak, estusa, efigia bat... Efigia bat alperrik, egia esan.
Ze boss bat akatzunen gero humanidadea emateizu. Fije bat alpere galduet. Baina, bueno. Ez da inbesteak hori, Ah! Uste nun azeneko golpea zala. A lo loko sartu naiz. Oan ja bai, lagunok. Oan ja irabaztean joa. Oan ja irabaztean joa. Arrotu naiz, irabaztean joa. Torri, sentinela flexible. Torri. Beitu. Txutu gabe, bai, txutu gabe. Hala junal naiz, bai. Eskatu neago tortzekin nahikoa zan. Kamaran azaltzeko. Eharra. Jendea torrela. Kontuz. Soinu batzuk entzu ditut da beldurtu inaiz. Bueno. Bain. Arimak. Latz. Bale, historia da, hau, honei emate balin bai hau. Ustet, ez, honei eman da. Jutegea beste leku batea, eta ezin da bueltau. Ustet ezin dala bueltau. Osa, bueltatzeko gero buelta osoa merre nuke. Ordu noin zeitet. Eske, harimakin ez nahiz hasiko porai esploratzen, ez? Bai, hau zer da? Ez hau ez da ezer. Bai. Harimak xautu. Bai, baina harimak xautzeko... Xautu claramente, bai, baina... Harimak xautzeko zutondo batea joan behar dut. Barku ze. Bitu mentze jendetza hon. Barku netzen zutondoik? Ez dago. Beitu tasio. Berriz guapatu dala. Giotena tipe joni arreita garbi, arkuakin bota. Batoz, arrotuta. Me cago en Dios. Horize. Kolpe horize. Nundik noakoa. Tak. Ole, melena bultau zaio. Bai, bitu. Bitu, gure tasio. Berriz elegantetu ala erki. Ostia, hemen ura sartu inda, ez lehen hainbeste ur, helenetzen hainbeste ur. Ondoratzen hasita barku hau. Kontua da... Jo, eskemen zutondoik ez zeotea kriminala, Baina, hola. Kontuz. Vale. Eske, ez dakitzein. Zonaldea garbitu, eske, karo. Ez duzi gabe eta hola. Hueso de regreso erabili bestela. Bueno, oingo zondo ni joa. Ikustu alimazu hiltzorin nagoela bixau. Eta hueso de regreso erabilikoet. Zer dago? Eske gauza asko nahi dut, zonaldea garbitu nahi dut, gero honea buelta behar dut, ze hortik bakarrik joan lehike beste bide harta. Eta bide harten harimak xautu nahi ditut, baina
Ez dakit ze ordenetan gauzak. Jarri gaiz eta argi esaten, baina... Noen azpin zoze dago? Eharra galera, Hau... Esklabu garraunen eramateko ngoko barkoa, ez da? Txurari dauk, Bueno. Beitu, hemen daude. Hemen daude, los tontos. Berez, enaiz aiondo, porque me la estoy jugando, 16.000 harimakin hemendiko lebiltzen. Nik ingo nuke. Itzultze zura hartu, harimak xautu eta bueltau zonaldea garbitzea. Korrika ibiki zean zonae garbitu nahizu. Bai, hori ingo etze monstruenko daude erdin, eta monstruenko horiek sui gabe ezin ditut pasau. Venga, ba. Ez, ingotena da, bitu, jarri ingotena da, zonalde berrira jun, ja bide hori ireki, aberran zutondo badaon, handik honea bakit ezin dala bueltau, baina, bueno, bintzat zozin dau. Eta gero zonaldea garbitza etorriko naiz. Lasai. Euskora, zea geho. Bai, a ber, eske honea... A ber, aprobetxa gurra hor gaudela. Ena izilko leku berri hortan lasa, Bueno, espero ezagun. Espero ezagun. Beitu, bai joala barkoa. Ta handi joa Tasio, barkun gainen. Horuta mazazpi, bazkaltzeko garaia dugu, Dana esan berra balin, iruterdik dia. Bueno, zer du diagoek bazkaltzeko. Tasio. Zer, aprobetxau nahi nun, horren egiten nahi zian bitarteko momentu hori, baina eskal luzatzen nahi da, Venga, ordu terdi arte eta utzengo dugu. Tasio pirata ordu terdi arte eta utzengo dugu. Bazkaldu, siestako eskorra, eta gero nire zereginak ditut. Beitu no eritxe gehan. Hostia, berriz egun naiz kamaratik kanpoa. Venga. Iruzpalau tonto hemen. Egoera desaproposa, Hemen besteik etze honez. Objeto batez. Vale, egia esan da... Nola nabilen hemen 16.000 harimakena. Onto xamarra naizela, onartzen hasi horrauket. Baina eoskorra. Vale, hemen ascensore batekin da, hostia. Enaiz goatzen noa iristen itzan. Goatzen naiz, hor zerbait da hola. Hor betu. Hor, objetun badao. Hola, beto. Lasai, oskorkerita guzi, matxezat jugu. Eutxi, eskarrik asko. Eta txano honekin? Ba... Ostia. Zein dut, eman indi ondai gabe. Ostia, eta zonalde hau etzan bat erreza. Buf. Esto huele a hueso de regreso.
Kameran pixkat duendezilo bat ematen zuzu eran txapelakin. Ba, honek hueso de regreso itxura auke, Tu dio, bai. Asunto honek... ez, tontoa naiz, hementxe dautazu tondoa. Jode... Beste leku batekin nahaztuet. Uste nun leku super zail bat eritxin itzala, baina ez hemen hau zutondo dun leku bada, ondo, dana ondo, atera da azkenen lagunok. A ber, zutondoan ondo. Hemen... Iepa! Oso ondo, guazen hariman bila. Osa, hariman bila, harimak xagutzea. Venga, ba. Zer nivel entzuz? Pila bat, honezko 70 piku. Dauneko? Bitu, 74. Zer dutzen? Eta upiko eta hariman bat baita hor rekamaran. Segurezko. Jesus, txeka. Hemen rekamaran zeuzengoa, bai. Hau zer da, basura. Sensible es, flexible. Este no es sensible. Igual bai, igual barrutik bai. Amazazpi mila... Venga, guazen ba. Nik fuerza, agudeza eta... Osea, agudeza ez. Aguante eta vitalidad, 3 bate egotze ditut. Eta gero, bigor 10 utziet. Igual pixkateko kot bigor. Venga. Maika, mabira. Ez que ez dakite du dauket. Oengoz ez, hori behar detenen igokot. Eta... Itzaintzen dut senseiak intzigotaz ez? Ez, eno nintzen. Hortako utzi nun, intentzio horrekin igoa baina ez. Venga, betiko bigokoitu da fuera. Forza eta aguante. Aurrea. 2000 gehatzen naiz. Oso ondo. 3000 biak gastatuko ditu? Zen naiz hilko lasai. Dangutuko naiz hori esatez igual, ez? Muelle de nadie. Bigor ez azu armadura honak ekipatzeko. Arrazoi. Baina pixkat egon nun, ez dakitzen batean jogo behar da. Hori senseiak nintzen behar dut. Eta... A ber... Inaeten gauza bat dago hemen. Ditu gauza batxo gengo eta listo. Beste zonaldea... Urrengo gunak utziko dugu. Hotza uket, hotza. Depende pixua. Bai. Inaetena da hemen atzea jun. Astensorea bialdu Jani erten Gero Astensoren gainen jetxi Hau kizun trukazoa, Tak Eta guain zealdetan ateako zait Aurren No, seguro Zuloa dago Ba, hemen Baitu objetua Cimitarra eta polvo de reparación Venga
Eta hola utziko dugu. Hola utziko dugu gorkoa. Ah, baitu, hemen hartauro daude. Ba, ascensoren esango dizuet agur. Kea gilila. Ascensoren esango dizuet agur. Baskaltza noa, ja, ez dut raidik eta ez erringo. Eskarrik asko horri zateatik, lagunok. Eskarrik asko beste behin ere. Eta ondo izan. Laster ikusiko gea. Honein, ilargi, honein, eta ondo pasa. Eta Atenea zuke ondo pasa, buztinakin. Zaindu, haupa, laster arte lagunok. Izan untxa.